Aztertuko dugu Hamiltondar diferentei dagozkien autofuntzioak. Oda, horretarako egingo duguna izango da energia potentzial diferenteak aukeratu eta kasu hoietan ditugun Hamiltondar autofuntzioak aztertu. Hamiltondaren autofuntzioak aztertzea guretzat izango da obsesio bat. Eta zergatik, oinarri oso importantea dugulako, zeren eta uhin funtzioaren edozein denboraren garapen egiteko ezinbestekoa dugulako. Beti, hasierako uhin funtzioa lehenengo eta behin garatu egin behar dugu oinarri horretan. Ze oinarri horren denboraren garapena, hau da, Hamiltonen autofuntzioen oinarriaren denboraren garapena ezagutzen dugulako zein den. Eta horregatik da horren importantea gure Hamiltonen autofuntzioetan garatzea. Orduan, hasiko gara hementxe daukagun lehenengo adibide honekin, eta gure lehenengo adibide izango da potentzial osin infinitua. Beraz, daukagu putzu infinito bat, non putzu honen zabalera A da, kasu honetan dago zentratuta jatorrian, eta honen eskerrean energia potentziala infinitua dugu, eta eskubian baita infinito, eta erdian tarte horretan, A zabalerako tarte horretan, nulua dugu. Eta hause dugu, energia potentzia horren adierazpena. Hasteko, lehenengo aplikatuko dugu, lehenengo ezagutzen dugun, uhin funtzioa bete behar dituen baldintzak, bete beharreko baldintzak, esanguragarria izateko. Lehenengo eta behin. Ikusiko dugu ze gertatzen den gure ikuspuntu klasiko batetik. Beraz, partikularen energia finkatua badago, orduan partikula hori egongo da hemen mugitzen, hormaren kontra joaterakoan errebotatuko du, beraz, hasian zeukan momentuaren aurkako batekin aterako da, zen eta energia konserbatu behar dalako, eta mentxe barruan egonik daukan ekarpen bakarra energia zinetikoa dalako, eta besterantza joango da, eta gauza bera gertatuko da, bere momentua errebotatuko du, aurkako momentu batekin ateratzen delarik. Eta horrela egongo da, errebotatzen egongo da denbora osoan partikula. Ze gertatuko da ikuspuntu kuantiko batetik? Horretarako egin behar duguna da, Schrödingeren ekuazioa garatu behar dugu, denboran independente den Schrödingeren ekuazioa garatu behar dugu. Baina, garatu baino lehen, gauza batzuetaz konturatu behar gara. Lehenengo eta behin. Gure uhin funtzioa fisikoki esanguragarria izateko, bete behar ditu alako baldintza batzuk. Eta goratzen baduzue, bete beharreko baldintzen bat, ondorengoa zen, energia potentziala infinitua bazen, tarte batean, orduan derrigorrez uhin funtzioa nulua izan behar da tarte horretan. Ze bestela energia infinitua ateratzen zaigulako. Orduan, horrek esan nahi du, tarte honetan, eskerreko tarte honetan, eta eskubiko tarte horretan, derrigorrez energia potentziala 0 izan behar dugula. Hori dugu lehenengoa. Lehenengo baldintza. Hau da, lehenengo baldintza da uhin funtzioa 0 dala, baldin eta v infinitoa bada tartean. Infinitoa den tartean. Hori dugu lehena. Gero, beraz, gure ardura bakarra izango da, hementxe barruan daukagun Schrödingeren ekuazioa garatzea. Baina barruan daukagun energia potentziala 0 da. Beraz, geratzen zaigun Schrödingeren ekuazioa oso simplea da. Beraz, aztertu beharreko Schrödingeren ekuazioa hause dugu. Uhin funtzioaren x-ekiko bigarren deribatua berdin hau da aztertu beharrekoa. Hori bai, kontuan izan gauza bat, hemen x, ze batutan hasten zaigu, bakarrik tarte honetan mugatuta dagoela. Ekuazio hause bestera batean jarriko dugu, eta horretarako egingo duguna izango da, dana alde batea eramango dugu, eta mentxa gertzen den koefizienteak beste aldera pasatuko ditugu. Hau da, geratzen zaigun, ekuazio berdina, baina beste era batean idatzita hause dugu. Psi berdin 0. Oraintxe, energia derrigorrez 0 baino handiago izan behar da, kasu honetan. Zergatik? Zeren eta energia potentziala 0 dalako eta energia zinetikoa gehitu beharko diogu eta hori positiboa da. Hori horrela izan da, orduan emeko honi emango diogun
emango diogu beste izen bat emango diogu, gero emaitza simplifikatzeko, kakarratu dituko dugu, ze positibo izan behar denez, kakarratu dituko dugu. Beraz, kakarratu horren funtzioan geratzen zaigun ekuazioa, ondorengo eran, hauxe da geratzen zaigun, bai? Uin funtzioaren x-ekiko bigarren derivatua gehi kakarratu bider psi berdin 0. Bueno, hau bebasteko betiko eran. Hemen txegoen ekuazio diferentziala da bigarren ordeko ekuazio diferentziala lineala, koefiziente konstantu denekin, beraz horrek esan nahi du, zehatuko ditugu alako esponentzialak eta hemetik aterako dugu, olakoak sartzerakoan aterako dugu R-ri dagokion ekuazio karakteristikoa, hau da R karratu gehi K karratu kasu honetan, eta horrek esan nahi du R-ren balioak dira plus minus K bideri, non K hori positiboa bezala definitzen den. Beraz, berredurak olakoak dira, eta horrek esan nahi du gure uin funtzioaren emaitzak dira e ber IKX eta e ber minus IKXen kombinazio lineala. E ber IKX gehi... Baina hau ez da, uin funtzio hau ez da partikula askearen uin funtzioen berdina. Ze partikula askearen kasuan da emaitza hauze, bai, baina tarte osoan minus infinitutik infinitora. Eta hau ez, hau bakarrik dago mugatuta tarte batean, ez? Minus a zatibitik a zatibira. Eta bestean nuloa da. Eta horrek, karo, itzelesko ezberdintasuna jartzen du. Eta behin dator, aplikatu beharreko bigarren baldintza. Normalean esan nahi du, daukago energia potentziala infinitua ez bada, aplikatuko ditugun baldintzak izango dira, bai uin funtzioa eta uin funtzioaren lehenengo derivatua jarraituak izatea. Zer gertatzen da? Energia potentziala infinitoren bat badu, orduan ezin dugu aplikatu uin funtzioaren lehenengo derivatua jarraitua izatearena. Ze kasu honetan, bigarren derivatuak pikoak izango dituelako. Vale? Eta hori bakarrik gertatzen da, gure energia potentziala infinituak dituenean. Beraz, bakarrik aplikatu ahal izango dugun baldintza, uin funtzioaren jarraitasuna barkatu izango dugu. Eta jarraitasuna gertatu behar da, bi ertzetan, hau da, x berdin minus a zatibin eta a zatibin. Beraz, jarraitasuna aplikatuko dugu bai puntu horretan, eta eskubian lehenengo, eta gero eskerrean. Lehenengoa aplikatzen badugu, ateratzen zaiguna, beraz horretarako egingo duguna izango da, lehenengo uin funtzio honetan, ordezkatuko dugu x a zati bi horrekin, beraz, hau da geratzen zaiguna, beraz uin funtzioa, hori da tartean duen balioa, izan behar du berdin eskubian duen balioa, eta eskubian 0 da, beraz, justu ertzan nulo izan behar da. Eta gauza bera, eskerrean, a e ber minus ik a biren gehi b e ber ik a biren, hau da, uin funtzio hauze non x minus a zati biden, hauze baita, eskerrean 0 denez, baita 0 izan behar du. Beraz, hementxe daukagu, bi ekuazio zetarako a eta beren balioak ateratzeko, baina daukagu sistema oso homogenioa da. Beraz, ateratzen zaigun emaitza triviala da, baldin eta biak ez dira bata bestearen kombinazio lineala. Eta emaitza triviala badugu, horrek esan edu a eta b 0 direla, beraz, uin funtzioa 0 da, beraz, daukagu ezer. Orduan, ez dugu ezer izango bata bestearen kombinazio lineala ez bada. Eta horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, a eta berekin doazen koefizienteen determinantea nuloa izatea. Orduan, uin funtzioren bat izateko ezinbestekoa da, determinante hause nuloa izatea. Hau da, e ber ik a biren, e ber minus ik a biren, e ber minus ik a biren, eta e ber ik a biren, hau 0 izatea. Ze bestela, ez bada hori betetzen, geratzen zaigun uin funtzioa nuloa da. Hau da, ez ebez. Bueno, garatzen badugu, hementxe daukagun determinantea, hau bidera hau, egiten dugu, da e ber ik a,
hau bidera dugu minus eber minus ika a. Hau da berdin, bi i sinu ka a. Beraz, hau 0 izan behar du. Eta hau 0 izateko daukagun aukera bakarra da hementxe sinuen argumentua, hau da ka a berdin n pi izatea, non n hori zenbaki naturala izango den, sekaren balioa izan behar delako positiboa, hementxe horrela kontziatu dugulako. Horrek zer esan edu? Karen balioa, hementxe parametro horren balioa, ezin dela edozein bat izan, eta bakarrik balio diskretoak hartzen dituela kn, azpindize bezala, erabiliko dugu n pi zati a dugu. Eta honekin lotuta daukagu energia, hemen izendatu dugu nola 2me zati h barra, barkatu hemen jarri dut h barra karratu jarri behar izan nuen, ezta? Orduan 2me zati h barra karratu berdin k karratu dugula, horrek ze esan edu? Hemetik lotuta daukagula energia dugula k karratuaren funtzioan h barra karratu k karratu zati 2m. Beraz, kn hau izan behar denez, gauza bera gertatzen da, horrek markatzen du zenbat izan behar den energien balioa. Eta energien balioa da h barra karratu, n karratu, pi karratu, zati 2m a karratu. Hauek dira energiak har ditzaken balioak. Hauek dira energiak har ditzaken balio bakarrak. Beraz, energien dakigun bezala eta ja era kualitatibo batean atera genuen bezala, egoera lotuak baditugu, non partikula bakarrik tarte finitu mugatu batean mugitu egin behar den, energia diskretoa ateratzen zaigu. Energien balioak diskretoak dira. Energia dago kuantizatuta, bai? Beraz, eta atera dugu zein den balio horiek. Bueno, oraindik geratzen zaigu, eta nolakoak dira uin funtzioak. Beraz, horretarako, bueltatuko gara honetara, eta hauek dira bete beharreko baldintzak. Beraz, hemetik ateratzen dugu, zeintzuk diren adibidez, a eta b arteko erlazioa. Adibidez, hemetik atera dezakegu nola, b dala minus a eber i k a. Hau da, a eta b arteko bete behar den baldintza. Beraz, joaten bagara gure uin funtzioaren adierazpen orokor horretara, non genuen a eber ik x gehi b eber minus ik x, claro, esanik ez, oraintxe ja jar dezakegu psi n batzuk izango ditugu, sekak bakarrik har ditzake balio konkretu batzuk. Orduan, kn baterako uin funtzio bat izango dugu. Hau izango litzateke, kn horretarako daukagun uin funtzioa. Bueno, orain jarri behar dugu, bete behar den baldintza, a eta b arteko erlazioa, orduan, a eber ik nx beren ordez jarriko dugu, hementxe daukagu minus a eber ik na eber minus ik nx. Hau beste erabatean jartzeko, pixka txukun hau jartzeko, kanpora aterako dugu a eber ik na biren aterako dugu kanpora biderkatzen. Eta hori horrela izanik, orduan hementxe dugu eber minus ik na biren bider eber ik nx minus eber ik na biren eber minus ik nx. Jarraitzen dugu hemen, geratzen zaiguna da a eber i, da aurrean daukagun faktore berdina, eta hementxe daukaguna da eber i kn biderkatzen dagoela x minus a biren, eta bestean daukagu eber minus i kn biderkatzen dagoela x ken a biren. Beraz, hemetik, sinu bat ateratzen zaigu,
Zehazki, bi aldiz I sinua, beraz, bi I, A, E, I, K, N, A, biren, sinu, KN, X, ken, A biren daukagu. Beraz, ja, atera dugu uin funtzioaren adierazpen orokorra non hause dugun, pixka bat itxusia geratu zaigu, eta hori bai, kontuan hartu dezakegu, hementxe dagoen koefiziente hause berri izendatu dezakegula, azken finean A edozein zenbaki edo koefiziente bat enpean dugunez, jar dezakegu alako A' bezala. Beraz, geratzen zaigun uin funtzioa, psi n, da A', bider sinu, KN dugu N pi zatia X minus A biren. Hau dugu uin funtzioa. Claro, nahi badugu uin funtzioa normalizatu da egotea, horrek normalizazio baldintzak emango du A'-ak euki behar duen balioa, bai? Orduan, hontaz gain jartzen badugu hori normalizazio baldintza, hau da, psi n berdin bat izan behar duela, orduan hemetik atera dezakegu A'-ak hartuko duen balioa, bi zatia dugula. Beraz, ja honekin, badaukagu ja gure sistema, ja apainduta, dugu uin funtzioak dira hauek, eta hauek ja dagoela normalizatuta, hauek dira koefizienteak, eta ortogonalak. Ortogonalitatearekin ez gara kasu honetan arduratu behar, ze sistema ez dago endakatua. Orduan ja berez badakigu ortogonalak izan behar direla, bale? Frogatu dezakegu, ikus dezakegu ortogonalak diren, edo ez, baina ja holan atera behar dira. Eta, interesantea da, baita, hau honen garapena egiten badugu, hementxe agertzen diren uin funtzioak baita beste era honetan adieraz dezakegula. Hau da, garapena egiten badugu, ateratzen zaiguna da erro bizatia, kosinu n pi x zatia, ateratzen dela n bakoitia bada. Eta erro bizatia sinu n pi x zatia n bikoitia bada. Eta gero baita nahi badugu beste era batean, lagungarri izan daiteke hemen adierazpenak pixka bat sinpleagoak dira, hori bai, kontuan hartu behar dugu, ze egoeretan gauden, bakoitia edo bikoitia. Edo, jartzen badugu, gure uin funtzioaren jatorria jartzen badugu ertza batean, orduan honek hartu dezaken adierazpena bai beste bat dugu. Oda, ertzean jatorria ertzean jartzen badugu. Jatorria ertzean, hau da, x berdin minus A biren jartzen badugu. Orduan, honek duen adierazpena, azken finean da trasladatzea A biren distantzian trasladatzea dugu. Orduan, kasu honetan, eskubiko ertzean jartzen badugu, orduan daukan adierazpena hori izango litzateke. Eskerreko ertzean jartzen badugu gauza bera da, ez da aldatzen. Batean edo bestean berdin dio. Hau da, ertza batean jartzen badugu jatorria, adierazpena errazagoa dugu. Eta jatorria erdian jartzen badugu, hauze. Hemen ikusten dugun lehenengo gauza, batez ere adierazpen honetan ikusten dugu, nola? Uin funtzioak direla edo simetrikoak, kosinua den kasuan, edo antisimetrikoak, sinuak diren kasuan, bai? Orduan, egin dezagun honen irudi arina, interesante izan daiteke, hontaz konturatzea, mentxe jarriko dugu. Egiten badugu honen irudi arina, daukagu, hau mentxe jarriko dugu jatorria, mentxe jarriko dugu mugak, eta ze ikusten dugu. Lehenengo eta behin. Energiak direla
diskretoak. Lehenengo, oinarrizko energia, n berdin bati dagokion energia, hau ez dala zero. Heisenberg ziurgabetasunen printzipioa aplikatuz ere, hortik kualitatiboki ulertu dezakegu nola, bere posizioa mugatuta badago, ziurgabetasuna mugatuta badago, orduan, P ezin dela zero izan, ze Perek ere izango duelako ziurgabetasun bat. Bueno, orduan, energia ez da zero, eta kosinoa un funtzio olakoa da, simetrikoa eta olako gauza bat izango dugu. Gero, urrengo energia, beste kolore batekin irudikatuko dugu, demagun hause dala. Bueno, hau dugu hementxe E bat eta honi dagokion psi bat daukagu. Hementxe jarri dugu beste maila bi eta honi dagokion irudia egiten badugu gainean, ikusten dugu hause sinu bat dala, beraz, antisimetrikoa dala, beraz, daukagula alako gauza bat. Ja badauka nodo bat. Oinarrizko mailak ez du nodorik. Ulertzen dira, ertzetakoak kenduta. Lehenengo egorak itzikatua da, bigarren mailak badu nodo bat. Eta horrela, guztiekin ikusten badugu urrengo maila fijatzen bada, lehenengo eta ben ikusten dugu nola energia, hirugarren mailak, energien aldeak gero eta handiagoak direla, ez? Ze basati, n karraturen proportzionalak direla, orduan aldeak gero eta handiagoak direla. Kasu honetan, izango dugu, ez bi nodo izango ditugu, eta gainera, simetriko izan behar da. Beraz, simetriko izan behar denez, ateratzen zaigun kosino olako bat dugu, bai? Gutxi gora. Bueno, eta horrela guztiekin, bai?